dakit, oso ongi, ez? Horre, bidean entorrela pentsatu dut, pixkat arraroa dela, oraindik egin ez duzu lan bati buruz hitz egitea. Hasi naiz, eta hori da aurkeztu nuen lagina, ez? Baina oraindik ez diot forma osatua ikusten, ipuin bilduma bat izango delako, orduan zakit ipuin bakoitzan nondi joango den, baditut buruan bost pasei ipuin, luze xamarrak hori da, bai, asmoa da luze xamarrak izatea. Eta izenburua behin-behinekoa da ere, ez dakit, hasi nintzenan idazten ikusi nuen udaren presentzia eta pixka bat lekuz aldatzearena. Baina momentu daukadana dira susmoak. Esan duzun bezala, ez dut oso idazten normalean, baina etorri zitzaidan olako susmo bat, pare bat istorio etorri zitezkean burura, ipuin izan zitezkeen pare bat pista, eta horiei segika idatzi dut lagina. Ez daukate elkarren artean zer ikusi hondirik, esango duke, ez ditzuzun. Ez tematikoki, ez pertsonaien aldetik. Baina nire susmoa izan zen, nahi nuela liburu bat oso sensoriala izango zena, personaien sensazioetan eta ukimenean eta asko zentratuko zena. Ez duen gogorik idazteko zerbait oso esplizituki diskursiboa. Eta gero, pentsatu nuen, eduki nuen ikaslei bat mitologiaren ingurukoa asko gustatu zitzaidana, batez ere pixkat jotzen zuenean mitoen errora eta irakurri nuen saiakera bat breve historia del mito, estu deitzen dena, esaten zuena azken mendeetan jainkoa hil da, eta orduan norabait zean gabiltzela eta norabait literatura bat zela modu bat gure buruari kontatzeko mundua eta ez ordezkatzeko jainkoa, hortxe pixkat laguntzeko. Eta orduan gustatu zitzaidan idea hori saiatzaena kontatzen personajeek ea non bilatzen duten kontsolamendu hori, ez? Beraien buruari kontatzen dioten horretan non bilatzen duten azalpena eta hori automit deitu biet. Baina personajeetan zentratuta egongo dira ipuinak. Eta orduan bai hartu dudala ipuin bakoitzarentzat gai ardatz bat, baina gero ez da esplizituki azaltzen, hau da, nik badakit, baina... Batean adibidez, mendekoa izan adibidez, sakonean dagoen hori da, baina ez da agertzen, hau mendeko baten historia. Ez, edo eriotza. Izango da eriotza baten historia, baina ez da azalduko, nik nire buruari eriotza. Zerban galdetzen dira. Ez. Eta zuzel buruari zer aldera iterio zuen liburu honen aurrean? Horretxe bertan ega gai izango naizen, fundamentua egiteko. Baina uste du baietz. Eta hemen pasatu diguten prensa hogarrean agertzen da aurreko irabazleen zerrenda, eta zerrenda potoloa eta potentea. Olako zerrenda batean zure izena aurrekoa izango dela ikustea, zer baten du? Poza, erantzukizuna, urduritasuna, harrotasuna? Poza nik uste dut. Azkenean, esan nahi dut, hemen agertzen diren izen asko direlako euskal literaturako izen garrantzitsuak. Eta ondo da, gustatzen zaigu nire burua ikustea zerrenda berean. Egia da momentuz pixkat zugurra izan nahi dudala, zaterako den, zakite hor zerrenda horretan egoteko moduko liburu bat eta baietz. Baina, beti, olako plataformek ez, digartza bezalako plataformek ematen dute lasaitasuna eta ematen dute sostengu bat pixkat bultzatzeko, ez, uste dut jende askok idazten duela gaur egun Euskal Herrian, gazte askok idazten dugula, baina askotan falta dela sostengu hori sariketetatik kanpo, ez, eta bultzada hori jasotzea bat pozgarria.